Kaixo, eremu elektrostatikoaren gaia bukatzeko ikusiko dugu kargaturiko partikulen higidura eremu elektriko uniforme baten barruan. Ikusiko dugu mugimendua eremuaren noranzkoan paraleloan danean, eta ikusiko dugu ere bai, etortzen zaigunean eremuari perpendikular. Eta gero, igual, ariketaren bat ebatziko dugu, baita bideoan utziko dugu ebatzita, dudaren bat baldin badau, ikusteko selektibitatean sartzen diren ariketak nola egiten diren. Goazen horrela. Demagun, badogula eremu bat, noranzko horretan, eta partikula bat, kargaturiko partikula bat, sartzen dugula eremu horren barruan. Bi aukera daude, hasierako abiadura nuloa izatea, eta ariketetan jarriko dute libreki uzten dugula, edo abiadurarik gabe, edo pausagunean uzten dugula, edo hasierako abiadura bat ematen badiogu. Berdin dio, jarri dezakegu hasierako abiadura existitzen dela, eta gero 0 bada, 0 jartzen dugu, eta eragiketak egiterakoan kontuan ukitzen dugu hori. Uzten badugu hor partikula, hori izango zen erreka batero joaten bagara bezala, eta errekak daukan noranzkoan sartzen bagara uretan eroaten gaitu, bai? Noranzko horretan joaten gara. Eta sartu iten bagara abiadura batekin, erreka horrek daukan azelerazioak edo ematen digun azelerazioak eramango gaitu. Kasu honetan, jartzen badugu hemen X. Eta mugimendua izango da higidura zuzen uniforme bat, eta orain dela 2-3 urte ikusi genuen higidura zuzen uniformean abiadura badela hasierako abiadura gehi azelerazioa biderte edo ken azelerazioa biderte. Abiadura izango da hasierako abiadura gehi ken azelerazioa denbora tarte batean ematen digun abiadura handipen hori. Bestaldetik badakigu, eremu baten barruan egotagatik karga honek jasango duela, interakzio bat egongo dela, eta jasango duela indar elektrostatiko bat. Eta indar elektrostatikoa karga bideen intentsitatea da. Badakigu ere bai, Newtonen bigarren legea, gogoratzen badozue, badakigu ere bai, masa bide azelerazioa dela indarra, orduan indar elektrostatikoa. Eta Newtonen bigarren legeak esaten digun indarraren adierazpena berdin duten baditugu, azelerazioa aterako dugu. Eta esan dugunez, higidura zuzen uniformea dela, X ardatzean, azelerazioa izango da karga bide intentsitatea, zati masa, eta X ardatzean ematen den azelerazioa izango da. Mugimendua ematen bada goruntza edo beruntza, I ardatzean egongo gara lanean eta zeinua aldatu. Berdin egiten da. Orduan, vektorialki egiten dugunez lan, nagusiak garelako, hemen daukagu abiaduraren adierazpena. Hasierako abiadura gehi azelerazioak denbora tarte batean ematen digun abiaduraren handipena noranzko honetan. Orduan, hau izango da gure adierazpena. Egiten duguna da, hemen sartzen dugu azelerazioaren emaitza hori, eta hau da gelditzen zaiguna. Noranzko berean edo kontrakoan baldin badoa, baina eremu lerroi paraleloki mugitzen den partikula baten abiadura izango da hasierako abiadura, kasu honetan gehi aruntza dalako, kontra baldin badoa karga negatiboa dalako, hemen edukiko genuke minus, hau izango zelako minus, matematikako ikusten, jarriko dugu, karga negatiboa baldin bada, lortzen dugun indarraren adierazpena hau da, eta masa bider AX jartzen badugu, AX izango da minus Q zati M. Negatiboa baldin bada karga, gertatzen den gauza bakarra da, hemen minus jarri behar dugula. Q izango da V0 ken Q zati M biderte I. Askotan, selektibitatean galdetzen.